prestatu gure ipuin musikatu dotore bat, goxago bihurri musika jotzen. Goxago bihurri musika jotzen. Kantu berri bat sortzen zer bat alegin, zeba burua uste ideien atzekin. Herri bat lortu zer san aire jakin, eta esan aiten hori nola dierazi. Nondik otera tordoinu politori? Saldu zuen txuten doinu politori! Ederra da benetan, musikaren norabidea jarrai dezakegun nondik datorren jakiteko. Ana, biatu ziren iriko kale zuletan barrena izkina bakoitzen melari ezorrozko. Kantu berri bat sortzen zenbat alegin, zeba burua uste ideien atzekin. Herri bat lortu zer san aire jakin, eta esan aiden hori nola dierazi. Musikari jarraituz, parke handi baten zerrerera iritsi ziren. Atea zabalik zegoen, eta barruan argitxo batzuk ikusten ziren. Musika, geroz eta zena entzuten zuten boxa gutxoek. Hemen izan behar du. Begira, kaptel bat! Zer jartzen du? Kontzertua igelentzat bakarrik. Zer egingo dugu? Badaki, isildu beka sartuko gara! Bai. Saio zuen biari, berriz ez gauzteko. Esan bakar gabeari, gaur ez etortzeko. Na, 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 na. Na, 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 na. Melarrartzen ezkutatuta, boixaguko ikuxerek ikuskizun zoragarri bat ikusi izan zuten putzuaren erdian. Igelen abes bata, ilargiari kantuz ari zen. Zuretzat ilargia laburtuko nuke gauero. Eta zu itxu zaude bere argia ikusteko. Irrifarrez, gero minez. Ez dakizute irakurtzen ala, hemen garbi asko jartzen du galentzat bakarrik. Beraz, ospa, xagulo txagabea. Barkatu! Gau hartan, goxago bihurriek ezin izan zuten horik egin. Igelen kontzertu liluragarria zeukaten dene buruan. Ai, guk ere niongi abestuko agenu. Sartu esagutxo grisa. Bostak elkarrekin, ilargiren kanta kantatzen saiatu ziren. Baina nire nahotxak ezin, gelabeslarien abezainonak. Zueka! Ia! Lakorruke! Bierbaia, kantatu beharrean musika jovenezak, Ideia bikaina! Baina nondik aterako ditugu musika tresnak? Horrengo goizean, etxeo sankarbora jarri zuten, bosagutxoek. Musika tresnak ere kitzeko behar zituzten materialen bila. Sukaldeko tresnak, postaio zaharrak, torloioak eta eltzeak, kontserba latak, ospolo kaxak.
musikatresnak egiten. Ebaki hemen, itxatxian, zulatu hemen, lotuan. Han ibili ziren goizetik gauera, musika sortzen eta jotzen. Begira, nik txirula bat egin dut. Eta nik gitarra bat. Eta nik bigolina. Eta oso poltsa. Nik eskusainoa eta oso polita. Eta nik piano bat. Eta gainera tekla euska. Bikaina. Behin eta berriro probatu zuten kanta bakoitza, emaitzarekin gustura gelditu arte. Egunan da iritsi zenean, musika tresnak hartu eta kontzertu aretora abiatu ziren. Gozen kontzertura! Musika tresnak atera eta agertokian jarri zituzten. Nor etorriko zen bere lehen emanaldira? Asteko ordua iritsi zenean ahotsa zenbat entzun zuten kontzertua iragatzen. Andro! Lan maiteo! Gauean zuekin basau berri! Horrelako kantaldi gehiago egin bazituztela erabaki zuten xaguak eta igelek. Esan eta egin, hurrengo ilargi betearekin beste kontzertu bat antolatu zuten. Oraingo honetan igelak eta xaguak elkarrekin. Esaiozu euriari berriz ez jazteko, esan bakardadeari gaur ez etortzeko. Na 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 na. Esan hau esoka zara etortzen gaudela, itxasotu zizkidana. Gorputzetari maritu ziren eta ikusentzuleak guzti lindurretuta utzi zituzten. Bukatu zutenean txalo zaparra da ikaragarri entzun zen aretoa. Lagun eta
sendiraztu ikusi zituzten ikusentzuleen artean, baina bai kartoi berde batzuk ere, xauen artean ezkutatuta. Ez duzu zertan ezkutatu behar dugu Maiteo? Oso pozik gaude ikustera etorri zaretelako. Beste kantu bat joko dugu gure lagunik ere izken izkilakiaren kanta. Esan sentitzen dudana ez dela egia, une baten sinisteko ez garen guztia. Na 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 na. Zuretzat ilagia apurtuko nuke gauero, eta zu itxun zaude bere argia ikusteko. Irribarrez, gero ginez, eragin didazu megara. Nire esua itzali da, ez zara gaueko izan bakarra. Ez zara. Goizeko ordu txikiak arte aritu ziren musika jotzen, kantatzen eta antzatzen. Eta egun argitzearekin batera horrelako kantaldi bilatu egin behar zituztela erabaki zuten xaguak eta ere. Esan eta egin, hurrengo jargi betearekin beste kontzertu bat antolatu zuten. Oraingo honetan igelak eta xaguak elkarrekin.